Denbora, hain hitzez bizitu dut guk ekin garrai oso ona. Hain hitz kantatu dugu, hain hitz. Izan da, nik hori agiantza hori egiten dut kantarian hitzeri bizitzea guk bizitu duguna. Hain meste farre egin dugu, hain meste gaialdi eta more honean eta... Pierre Paul Bertzaitz, Zuberoan jaiotako euskal abeslari, musikari eta guk talde ezagunaren sortzailearekin hitz egin du Mikel Asurmendi kazetariak. Eta hasi nintzen pixka bat kantu zen. Hola, takitzergatik, estudiante giro hortan, eskuaraz. Maiti anuntzira, etxin ikasitako abesti zonait. Garraia zen Frantziako maiatzeko gertakarien ondoko garrai hori. Eta bat zen, azpandar bat etxistularia eta giro aukerra izaten ditugu batzuetan. Arma hartzen dugu, holtzen zen, ordunkoz, edo, manuaz Pariseat edo, usten dut. Hain dut sofritu, hain dut pairatu, ez da fitxiko nik ebertarik. Aite tamak edo dute ez, duzu mitzatu behar, eta parle franse, eta... Edo hiru eren gauza bat, zu analisa hona zuen, behar dugu borrokatu. Eskola egin, eta gero, tatu, hik, ez du hik, tatu, nik egian enpresa bat egin, eta... Zer, ze gizona, ze guztan dut edeti, Eta hola pixka bat, ene kontzientzia ere pixka bat ideek izen. Eta egun batez, binatzara osak, baduk eta la chanson basko modern, urdinarbe da, nire aizua amankoa da. Eta jaiak ziren, pestak ziren. Eta ikusten ditut Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Jose Angel Irigaray, eta ez dakit, zoin beste bi persona. Eta orduan pensatu behar, hori da nire bidea. Ez dugu pensatu behar eskolaraz kantatzen dugulakoz, denak permititu egirela, ez da posible. Ez dut inor izentatuko, baina gure eskualeriko kantari handiak, bakoitzak ezagutuko duen ordearen, nik beti ikusi ditut ezinago kasu ematen beren hortasun edo beren egoari. Eta gure arteak bizitztu behar balin badu, behar duela kalitatea. Kalitatea ez dara nahi azken mikrofonoa edo azken gitarra, munduko gitarra, ez da hori, kalitatea da, uste dut horreka ona gizadiarekin, eskuara hon bat, eta nortasun berezi bat, eta mezua despentsatu behar ditugula beti egin amerikanoek edo inglesek bezala edo...